Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Zur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Labaienera joanen gara eta bertan Juan Gamiorekin Zubialde Patxaken inguruan solastuko gara. Mintegi bat martxan patu du eta berak azalduko digu sagar ondoen nondik norakoak, ondotikan, Labaindikan, Donestebera salto egin eta Menditxurin Arantxa Ezkurrak azalduko digu nola beraiek ere nekazaritza, beltzantza eta jardineritzan inguruko tresneria ere bauten salgai, zer duten erakutsiko digu, eta azkenik saioari amaiera emateko Jorge Oteiza, Oronozko Artzaiarekin solastuko gara, Artzaizakur lehiaketa eta erakusketen inguruan. Saioaren hasieran esan bezala lehenbiziko atal hontan Labaienera etorri gara eta nire alboan Juan Gamio dut. Zertaz solastuko gara, Zubialde Patxakak enpresa sortu zuen Juanek, mintegi bat da, mintegiak. Eta berak azalduko digu hobeto, nolastan hasi zen mundu honetan eta zertan da bien. Juan, hala da ez, lehen hori etorri izan du gara zure gana, baina ikusentzule askok ez dute jakinen oraindik ere zertan zabiltzan, eta hasteko pixka bat nolatan sartu zinen mundu honetan. Zuk esan duzun bezala, oain mintegi bat sortu dut, eta sortu dut mintegi bat non sagaz landara egiten zuten. Nik sagaz landare horiek egiteko sortzen ditut sagaz basatitik hasita. Osea, orduan da, mendian sagaz basatiak bildu, haziak bereixi eta haziak erein. Eta behin, haziak sortzen direnean, txestatzen ditut baritateak. Eta, hori izango zen pixo bat zu sortzen duzuna da patxaka ditzen dena, ez? Beko zuaiz baten, frutarbol baten, beko patroia edo ditzen dena, ez? Beko zatia. Bai, hori da, nire mintegik ditu bi zati bezala, bi alde batetik da, patroia sortzen dut basatitik mendien bilduta izena duten bezala, eta gero beste zatia da, nik patroio hori txestatzen dizkioten barietateak, dire lehenagoko bestako adaptatuta dauden baritateak. Hemen inguruko, bastan aldean, leitza aldean, eta arantza aldean, eta hemen inguruan bestakoak direnak. Hori da, baina zuk ez da gauza bat zuretzat berria, mintegia ofizialki badakigu burokrazia bat egin behar dela, gobernuarekin, tramite batzuk, baina zu mundu honetan da lan hau egiten, hasieran afizio bezala urte kuadrilla bat, ez? Bai, zu antzun bezala, nik urte batzuk batxut, puntu hontan aietzeko bere bidea egin bat dago, ez? Lanak berak erakusten dizu, askotan hasitzen gauza egiten, bino, lanak berak erakusten digu nondik egin, eta urte asko batxu nik saiatzen gauzak nola egin, eta oan pixko bat, más o menos, badakit, eta oan asko daukit ikasteko, baina oan pixko defenditzen naiz, eta oan ofizialke montatu dut mintegi bezala bai. Hori da, ofizialki mintegia martxan jarria, eta beti ere ekologiko zigiluare ofizialarekin ere ez? Bai, ekologiko zigilua da, baina gehien bat, nik horrekin nahi nahi egiten gehien bat lehenago modu natural eta sano baten egiten zituzten produktuak eta nik ere gehien bat horrela egin nahi egiten. Lehenago egiten zuten bezala. Gauzko egunean produktu asko ibiltzen da eta produktu horiek asko anulatzen dute landarean eta gure izateko organismotako sistema, ez? Urtean zehar pixo bat nabarmendu ezkero lanik garrantzitsuenak, sasoi difenteak nola labur bilduko zenuke pixo bat urtia? Nire sasoi fuestena da udazkenen hasi eta orain arte, primavera arte. Zengatikan, landaren movimentu guztia, jaizazia neguan gelditzen delako udazkenetik primavera arte, orduan movimentu guztiak. Hasi landareak sartu, jarri, txestaketak, haziek, erein, dena neguan da, dena. Eta orain udapazten hemendik gaudera da, pixko bat zaindu, tratamentu mate edo pixko bat zaindu, zainketa. Hemendik gaudera zainketa, pixko bat. Eta, erostuna etortzen delikan, bezero etortzen delikan, frutarbol horrek ze adinekin saltzen dituzu? Ni generalen landarea saltzen dut, txestatua denean 3 eta 4 urterekin. Eta txestatu gabe, segun klienteak txikia edo nahi balin badun, hasi urte batekin, 2 edo 3rekin, segun tamainon klienteak ze eskaera dauken, ez? Generalean, ni saltzen duten landarea
lau, hiru eta bost urte eta inguru osten ibiltzen da. Bai. Bezeroak, zeineri dago zuzendua mintegia? Zu mintegitik atatzen dituzun sagarrondok zeineri daude, eskaintzeko, saltzeko? Mintegia dago idekia deneri. Hasi jende partikular da, jende pribatua baserri bat duna, sagardote batek landare askotxuna, sagasti bat montatu nahi duna, deneri. Osea, dago deneri idekia nire produktua, bai. Eta, bertako patxakakin indako sagarrondo bat bertakoa izan da, edo sagarrondo bat damagun, pixkote barietate industrialak, edo pixka bateia patroia ere ez dakiun undikan ekarria, desberdintasun handia beharko luke, ez? Bertako hori lurrai loturiko barietate bat edo beste bat, kanpotik ekarri eta bertan saiatzea ekoizpen bat ematea, desberdin handia beharko luke izan, ez? Bai, eskeo, lehenago egiten zituzten sagar landare guztiak, egiten zituzten mendiraion, sagar basatia bilu, hazi erein, eta horti sortzen zituzten. Gaurko egunin, sagar landare, osea, denez edatiken, osea, ja 89%, egiten juzte eskejeak, hormonak laizanteak patzen dute, eta handikan sortzen dute ja landare artifizialki. Eta karo, landare den zainak, bizi iraupenak, eta nola ez den azitikan sortua, pues, ez du deus ikustikorik nik orain sortzen ditut, nio lehenagotik heldu da, nik sortzuteko manera hau iteko landarea, ez? Eta gero, pues, frutaren kalitatea ere ez du deus ikustikorik. Nik egiten duten landareak, zaina azitikan sortua denez, pues, kriston indada eta berezko genetika dauke, ez? Eta gero ja gainera nik, txestatzen ditut, hemen bestara adaptatuta dauden bariedadek, eta gero, adun horiek klimandako, ezetasunandako, gaixotasunandako bestan dine daude. Claro, ez da igual gauzko egunin, tiendara joten gera, eta sagarat politxa, kriston kolorea bai, ala dauke. Bino, bariedade hori igual, kanpotikan heldu dute, eta hemen patzen da, eta ez du resultadoa ematen zengatikan, ez dago logo itxua hemen bestako zonara, ez, ingurura. Gero fruitu berak ez, sagar berak, gero iraupen luzea du ez? Bai, hor daude, barietate asko daude ez, hasi ekainetikan eta neu guzia egiten dutenako adun. Neuko sagar horiek, pues, aguantatzen dizute maiatzate, ez? Maiatze ekainazte, sabarinta, baten bat usteltzen da, mino, aguantatzen dute. Osea, hori kriston iraupena bai. Patxakan, barietate desberdinak txertatzen dituzu, baina, baten bat aipatzeagatik zeintzu ere orokorki garrantzi edo, salmenta gehien dutenak. Hemen, hola, jende partikularri generalen, hola baserritera eta generalen saltzen dut, hasi, ekainetikan, uda guzia hartzen duna, ez? Eta gero ja, neguko sagadak, ez? Orduan, urte guzia pixko bat itxean sagadak jateko manera izateko, ez? Bestatikan jateko hori da. Pixo bat sagarreko izpena, banatu da denboraldian zehar, sagarra izateko arboltikan iaia urte gehienean. Hori da, baserrian, kanpora sagarra erostera ez joan bada izatea, ez? Hori da importantena, barietatek, hasi ekainetikan, eta urte guzti hartzen dutenak, ja klasifikazio handi baten atzetikan, ja biltzen ditut inguruan eta gero txestatzen ditut horiek. Sagardotegien kasuan, ez dakit, barietate konkretu batzuk bilatzen dituzte, edo beraien egiago dute gehiengoak patxaka erosi eta bere gero txertatuko duten duten barietateak? Bai, momentuan ni sagardote egitera inez txertatu gabe. Beurek barietateak baituzte, eta beure txertatzen dituzte, ja nahi dituzten klaseak. Eta nik hanka saltzen diet, eta gero nire hanka gainean txertatzen dute beuren gustoko barietateak, ez? Zure mintegi hau aurrera ateratzeko, badakigu ere egurandiaren menpe ere ibiltzen garela, ez dakit nolako udaberria hasi du eguraldeatikan ureztatzeko aukera ere izaten duzu, aurten negu partean ur nahikoa izan dugu, nola beharko luke izan berentzat, mintegiarentzat klimarik egokiena? Aurtego negua adon bustia joan da sitzeko, orduan, nik lanan guzia neguan zaten dut, eta mintegien lanen nahitzeko nahiko lanekin. Denborakin, denborak edaten zunean nahiko lanekin. Eta oan primavera egia dan ongi hotz hasi du, adont ongi, euria botzen dut azteka, eta ongi, mintegirako denbora ongi doa bai. Oso ongi, ikusten duzu,
Juan Gamiok Labaienen Zubialde Patxakak mintegia sortu zuen eta aurrera doa ofizialki gauza guztiak ongi egina ditu, eta azkenean zerbitzu bat ematen ari da bai bezeroei, baina baita ere gure herriari, ez? Azkenean bertako baritate hauek, bertako sagarrondoak zu bezalako jendeari esker jarraituko dute, ez? Bestela galtzen doaz gauza asko, eta eskertzeko ere da zure grina hori, hau sortzeko, mintegia sortu eta azkenean bertako sagarrondoak eta mantentzeko, eta espero dugu, jendea badaki, nun zauden, telefono ere horra gertuko da bazter batean, eta aberra urten salmenta handia egiten duzun, eta urtetik urtera Euskal Herri hau bertako sagarrando ez betetzen dugunez. Bai, hoixen da, ez? Zukatzen duzun bezala, azkenean da soziede honeri bakoitzak aldugun inen, apostatu alduguna, ez? Eta ni sagarrondokin hainez, pizko bat urte batzuz galdu egon du dau, eta holoka aberastasuna badaukagu bizigeren leku politxo hontan, ez? Inguru politxo hoitan, pizko bat mantenitu eta berreskuratu naturak eman diguna, ez? Horrela eta horrela izan dadila, eta eskerrak eman, Joan, betiko moduan, azalpen hauek emategatik, eta beste bat arte, eskerrik asko. Eskerrik asko zueri ere. Oraingo honetan, Donezteben geratu gara, badakizue Doneztebe irteeran, Elgorri aldera Menditxuri topatzen dela, aurkitzen dela aspalditxotik, eta bertan denetarik aurki daiteke, bereziki oso ezaguna da, eraikuntzan inguruko materiala eta tresneriarekin, baina hortan ez dire geratzen, eta jendeak eskatu ala, behar batzuk izan ala, beraiek denetarik ekartzen dute, eta gaurko honetan gu zentratuko gara gehiago, pixka bat, nekazaritza eta beltzantzako tresneriaren inguruan, eta nola ez, bazkenean, jardineritza, edozein baserriatari, edozein etxeatari, paindua eta pollita izatea gustatzen zaigu, eta horretarako behar dire gauzak, eta materialak, eta arantxarekin gaude, arantxa eskurra bera, eta arantxa, balaxe da ez, Menditxurin zer ez dago ez? Ez beti falta da zerbait, kompleto ez gara, baina, alegin egiten ditugu, bai, denari pozik ateatzea mendik eta emateko nahi dutena, ez, baina beti falta da zerbait, beti. Sartu gara, hemen gaude atarian, eta atarian aski pollita paindua dana, batipat atari hau prestatua nekazaritzarako, jardineritzako gehiago, atare honetan ikusten dire barbakoak, ikusten dire harriak, jardinak apaintzeko, lurrak, zerrakur egiteko tresneria, eta alaxe da ez, nahi izaten dugu bizitza honetan lana egin barra da, baina denbora libre horretan gustora egon, posible baldimada eta guraldea laguntzen badu, eguzki hurbil hortan ez. Desiatzen nahi gara eguzkia pixkat ikusteko, eta pixkat ateratzeko kanpora, baratzeko lanak egiteko, lorea jarri, eta pixka barbakoak, eta labeak, eta beti gaina jendea alaiago egoten da, eguraldi honakin beti poza ematen du, eta kanpoko lanak egiteko, eguraldia importantea da. Barbakoaren inguruan pixka bat solastuaz, gaur eguneko barbakoak oso erreza dire jartzekoak, ez egitekoak etxean, ez? Oso errezak, 4 pieza dire, eta montajeko silikona gisa dauden masilla batzukin, erraiz montatzen da. 10 bat pieza hola izango dire, bat besteen gainen jarrita, eta erraixa da. Ez da alako lanik egin beharrik, eta... Ikusten da gainaz ere prezioa oso eskuragarrean, ez? Hasita maila baju batetik, maila altuagotara ere badire, baina prezio eskuragarria dire, ez? Gaur egunek dozeinek jartzen aldu, ez? Eskuzik jamaldi mauzu dauka denbora asko. Bai, egia da, egiltxeri batzekin dizakezula asko zaundigoa, eta igual, baina denbora gehiago ematen du, eta materiala gehiago behar, eta gaur egun gehiena saltzen dena dire horietik. Eta, gero ere kapritxoso xamarra direnak, barbakoa badute aspalditxotik, eta esaten dute, ez, nik labe bat nahi dute, ez? Hor nahi dute ogia egin, edo nahi dut sartu zerrikutxin bat, erdi bat, eta hori ere aukera bada, eta poliki-poliki jendea tendentzia hortara do ere, ez? Labeak egia da, batiz bat gizonei,
ikaragarri gustatzen zaiete, bai hor sartzeko gero esan duzuna hori edo txarkumea edo, ez? Edo bildotxa, lo que sea, baina beti da eguraldiak eta ez dugula hainbeste laguntzen, ez? Baina, bueno, baina politxa da, gaina. Gero ere, gaur egunean hazienda baldin badago eta hazienda ez izan da ere, pixka bat delimitatzeko gure jardinak, gure baserri inguruak, behar izaten dire ere zerrakurak, ez? Eta zerrakuren munduan, bada aukera zabala, ez? Hasita oiategi baten zerrakura betiko alambre txiki hori, gaur egungo jardinetako alambre edo berde horiek ja dotoreagoak, ez? Mundu bada hori ere, ez? Bai, egia da, bai, gainera egin dezakegu zerrakurak burnizko posteakin, baina egurrezkoakin ere bai, azken aldiotan asko trabiesak ere saltzen ditugu, eta trabiesakin askotan iten dituzte, eta gelditzen da oso polita ingurua, betetzen du, eta bai, polita egiten du. Eta alambreak berdin galbanizatuak, edo berdeak, edo pixka politxauak, eta gero batzutak ez bauzu nahi jendeak ikusteko ere, bai izaten dire seto batzuk, artifizialak esaten direnak, belarran gisa direnak, eta orduan ja intimidade gehiago izateko, eta eske bada dentik egia esateko, geroz eta gehiago dago. Bai, gero, oso kapritxosoa dena, oso detallista, jardinetan ere ez da aski izatea arbol bat, nahi izaten da, arbol horren ingurunea, trabiesa batzukin jarri, harri batzuk, eta harrik ere, bada... Edo, harri txuriak ere badituzu dentik, txikigoak, handigoak, gorriak ere bai, kortezak ere bai, eta, politxea jarri dezeke. Eta esango du baten batek, eta pixutan bizigarenak ze, lasai, ez, azkenean lorontziak hor daude, eta lorontzietako lore polita jartzeko lurra eta turba eta sustratori beharra izaten da, eta zuek danantzako baduzu hemen, ez? Ere bai, egia da pixu baten aukera gutxiko dago, balkoi bat, jardinera batzuk, eta gauzandiri gehiago, ez, egia esateko, baina bada aukera ere bai hortan, eta lurrak ere bai, eta... Landareak ez ditu. Baina, pixu bat tratamenturen bat bota behar baldin bada ere bauzu ez, botika berexiak, abonuak, abonu pixka behar baldin badute lore horiek eta landariak, baita ere ez. Bai, bitxoen kontra, porque beti urtero ateatzen dire, geraniotan, edo hiedratan, edo... Eta gero, pixka bat nekazaritza munduari, abeltzantza munduari lotuta ere, azkenean, erramintak, behar izaten dire erramintak, eta ez bakarrik erramintak lan egiteko, baizik eta persona gustora eta segurtasunarekin lan egiteko, behar bota egokiak, txaleko ederrak, negurako, euri egiten badu, beste txuaskeroak edo ditzen direnak, horretareko ere, bauzu denetarik ez? Baditu gure botak, seguridadekoak, edo ez seguridadekoak, hori bakotxek ikusten du, ureko botak, eta txalekoak, eta buzoak, eta, eske gaur egun... Asko behitzen da... Asko behitzen da gaur egunen ere segurtasunari, ez? Kesi reflektantea jarri, kanpoan bidezkin baldin bazaude mozten podatzen, oso zer, eta betaurrekoak ero ez da gehiago. Guanteak eta betarrokak ere bai egia da, kaskoak eta, beti, bai. Eta gero, edozein etxe, edozein baserritan, pala, sardea, eskoba zabalak, lurra iraultzekoak, hori ere, eskura hemen, ez? Ere bai, aldugu, denatik bada, denatik, esan dituzen bezala, beti falta da zerbait, baina palak eta sardeak eta guzti hori bai. Eta gero ere, zuek ja jendearekin konfiantza handia duzue, aspaldikoak zarete hemen, eta askotan, batek eskatzen du gauza beste bat, ekarri barko da, behar dute eta behar duten ura eskura izatea, eskartzen da. Aleginak egin ditugu denatik, baina dena ezin dugu izan, orduan batzuk etortzen dire, eta ez daukazu, baina ekarri diteke, biegun barru edo hola, gutxi gehienetan biegun barru ekartzen ditugu. Nahi baldin bada gauza konkretu bat, egiten dugu aleginak ekartzeko, jendeak gehiena eskatzen duena, ez? Baina, beste guztiak ere, gaina revista bate banatzen dugu, eta hori ikusten dire gauza gure kooperatibaten daukagun gauz guztiak, eta astean 2 egun dauzkagu banatzeko gauzak, orduan jendeak ikusten du, pala bat hau nahi dut, neurri ontakoa eta ez dakizet, 2 egun barru hemen dago, eta, Eta ureztatzekoak, mangerak, denetarik azkenean, ez? Ere bai, rigok egiteko ere bai, mangerak eta pistolak eta oitik ere bai, beti bat dire. Beti ere garrantzitsua dena da, sektorean ja urte asko egon da, zuek ere provedoreak edo zueri generoa, materiala erosten dizuna, konfiantza askoa direla, ez? Badakizue zein kalitatean dagoen, nun ez dagoen hainbesteko kalitatea, hori azkenean esperientziak ematen du, ez? Eta lagungarria da, bezer hori, esateko hau lasai egon, ongi aterako zaizu, berme bat badute, garantia bat badute, eta aurrera.
Bai, nik hemen, bueno, hau iriki genuen orain dela 30 urte. Nik ja hemen daramat 25 da. Eta bai, badakizu ze etxea daukate kalitatea, eta ez. Dire gauzak igual jendeak kalitatea ez diola behiratzen, pues eduki behar dituzu, pues denatik, ez? Jendeak igual zenbat erabiltzen duzun, orduan asko erabiltzen baldin baduzu gauza o produktu hori, hobe da kalitatekoa eramatea. Gutxi erabiltzen baldin baduzu, pues igual jendeak ez du nahi kalitatekoa, pues azkenen obligatuta zaude eukitzea denatik, Baina, bueno. Askotan batzu bilatzen dute merke izatea, gutxi erabiltzen dut, eta ez zait inporta. Eta azkenean gauza oso onak, prezio oso basuan, ez da, milagrorik ez da inun ere, ez? Gauza onak ordaindu behar dire gehiago, eta hori garbi dago, ez? Bai, hori da, baina nik uste du sektore guztietan. Automobilan, edo arropan, edo, ez dakit, denan. Ez? Erramita guztietan ere bai, elektrikoetan ere bai. Eta gero etxe inguruetan eta baserri inguruetan da, suertatzen da, beti edozein hiltze behar direla, tornilloa behar direla, edozein txapuza egiteko, pinturak behar direla, zerrakura ongi margotu, tratamentu bat eman, baita ere, ez, azkenean, hemen bertan aurkitzen dute. Bai, hori ere bai badugu, badago edozein barniza, pinturak, edozein brikolaje egiteko ere bai, tirafondoak esan duzun bezala, eskuadrak eta bisarrak eta guzti horiek. Eta ja etxe egiteko, pues claro, teilatuak edo induen behar duzula pareta bat, edo pues denatik, claro. Horrelaxe, ikusi duzu, Arantxa, azkenan urte, hemen 30 urte inguru, Menditxuri Donezteben dagoela, seinale hemen baldin bazaudete lana ongi egiten duzuela, eta gure helburu hori izan du da, pixka bat ere nekazaritza beltzantza da, eta jardineritzako inguru sektorretako produktuak eta materiala ere bertan duzuela. Ikusentzulei erakutsi edo gorazi, eta espero dugu eguzkia hau da ateratzea, eta udaberri eta udaz ederki denak gozatzea. Eskerrik asko, eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei, Eskerrik asko. Oraingo honetan, Artzai Zakur lehiaketa eta erakusketa inguruan solastuko gara, eta horretarako Jorge Oteiza, Oronozko Artzaian alboan dut. Eta horrela xez, Jorge, maiatzan sartuak, eta poliki-poliki urtengo denboraldiari begira, ez? Ziur askiren unbait ere erakusketaren bat edo hasi izanen da, baina pixka bat zer da garrantzitsuena denboraldi honetan izango duzuena? Hemen konkurso printzipalenak tio behiunten itentunen aparraldian, amaiurkoa, eta gero burketen iten dena, eta gero naparreko txapelketa uartarak hilen iten dena, eta garrantzitsuena hori du azkenian txapelketa, eta hor segun ze maitzea lortzen den, badukek aukera Euskal Herriko txapelketara gateko, edo oinatire gateko ere. Irabazten duena gaten duk Euskal Herriko txapelketara eta oinatire, eta bigarren egiten benak aukera ziaukek Euskal Herrire gateko, eta gero antze maitze lortzen ben, izindik aukera oinatire gateko ere. Iazko denboraldiari begira, zer modu, ze balorez egiten duzu hor, Nafarroko txapelketan ongi bilizinen ere, kontent, bukatu zenun urtea? Bertziakin nahiko konten gelditu nuken, eta Nafarro txapelketan ere hirugarrena inginen, eta nahiko lan txukun inez. Eta, batzuten igual puestua, segun ze puesto iten den ere, ez duk beti nola iten den. Duk azkenean ze mailako konkursoa den, eta ganden uste hirugarrena, baina nahiko maila honeko konkursoa izenik, hirugarrenen puestuak nahiko kontent. Baita ere zu urtetan ibilizara asko kanpora joaten, ez? Pixko bat erakusketa edo lehiaketa desberdinetara, ez? Ze esperientzia duzu kanpon ibiltze horrekin? Esperientzi gize onado galde guztietaik konkursoaina, eta gero, jendiak ere zautzen du, galderiaztako jendiak, hango hartzaien bizimoduek, eta, lekuetetik bertzera nahiko desberdin edo hartzaile bizimodu ere, beste hartzaintza iteko manera desberdinekitu, eta gero konkursuetan ere, gauz desberdinek izaten duk, eta gero jendea handiz zautzen duk, eta, positibo izaten dugu ibiltzea. Pixo eta ipatzeagatik ze lekutan daula ibilizara, erakusketatan kanpun? Garai beti leku munditzetan ibili ginuzken, Espainia mailan leku gehienetan erte batera, baina, orai gehien bada Alicante aldera eta Katalonia aldera eta hola ibiltzen gaituk.
Han maila altu ere izaten da, edo hemen joaten zarete pixko bat, bueno, erakusteko hemengo zuen zakurrak nolakoa diren, Euskal Herri mailan nola lantzen duzuen hartzantza zakurrekin, eta nezagit baute maila ere, hemen bezain maila. Bai, maila onnatiztek, ja kanpoko arrazakin eituk lanianek ere, ja bertako arraza ja galduetiztek eta denak borderrakin eituk lanian. Eta gu gehituk hemen mantentzen dugune bertako arraza eta gehien bat horrengatik aten gaituk. Ez maila ez gehiago ez gutio dukeulukuz, baizik arraza desberdinet nolatugun, bueno, nahiko maila honeko zakurre diren. Harengatik gonbidapena izaten dio, jendeak ikus dezan arraza desberdinek, lana iteko manera nola den desberdine, jendeak hoi ikusteko. Eta gainare, konturetu no, jendia gu uste baino gehiago zakik behire dagonare konturetzen duk zakorro arraza bakotxak ze detalle desberdine dauzken taola, eta, bueno, azkenean aldari horteik ere, nahiko polituk. Ja, hemen poliki-poliki denbora aldia astear, eta, bueno, beti ere kezka hori da ez, zakurra zer moduz dagoen, hasi beharko naiz gehiago, bueno, ardiletekin gehiago zakurrarekin, probatzuk prestatzen, zure kasuan zer moduz duzu zakurra? Zakurre orai umiak izentik, eta, bueno, nahiko erditze txarra izendik, ez esareak intola, umetokirek enduzikatek, eta nahiko motele ondu, baina, bueno, ja rekuperatu xeaduk, eta, bueno, nire zakurrek ja pixko bititi, bazikik lanian, gero beste gauze du, iten inen duen oezpen inen, beti ez dukaren kulpen, nire kulpere seguro manatzeko maneran ere batzuten izaten dela, baina, bueno, pixket ibiltzia naiz jakinta ere, pixket entrenatzia beti ongitortzen duk. Zure zakurraren kasuan, beti ere atzetik behitu behar datzera, zer heldu denez, beste zakurren bat pixo bat begitan hartu duzu, pixo bat gaztaren bat baduzu ere, edo? Ez, irran hauzi hauket, eta erteko gazteak badiet pare bat zerbait hasteko zerian daudena, baina etzakietek zerratxako diren, ez diren momentuen ez duk afizione pixke dauketela bakarrik, baina dena erakutsi beharra honiken. Eta etzakit erakusteko gai izan nahi zen, edo ikesteko gai izin diren, edo etzikit. Momentuz bi zarrak segitu harko jo, harakileketanik. Hori da, azkenean zu ere zakur hor dago, baina zu ere zati garrantzitsu bazara, bueno, parte handi bat, eta zu ere ikusi hartza ez, oso suntxungi martzara, gogokino martzara, astea pasatzen dire, eta, bueno, ongi duaten den dana ez. Bai, horrek ere badik ustekoa, azkenean urtiak ez zite barkatzen, eta gateiez abildediak galdu ze horre, eta horrek eskatzen dik zakurbet, igual gogo handie behar duena eta erresamarra dena erakusteko, gehoiek gaten gaitu urtiakin batean abildediak galduz gauzo ditan ere, eta osasun aldetik ere horrek ere badik bere eragin, eta, momentuen nabilek hain fuertere, baina, saiatiko dituk, itzin eseitzen. Baztan ere Jose Mari Stilart hor dago, ez? Ikusten da maila altuarekin dabilela zakurrakin, eta, azken urte pare bat dotore, ez? Bai, Jose Mari urte pare bat baino gehiagore, batik nahiko ongi dabilela, baina destakatu duena du azkeneko bi urtietan, dela bi urte txapeldun eta azpi txapeldun hartazukuen, Euskal Herri mailan ere, Euskal Herriko txapelketan ere paper ona inte, ganden urtean ere azpi txapeldun geldituzuken Nafarran, eta baina ez batik urte batzuk ongi da bilela, eta gehien bat emaitze hoenak lortutuen azkeneko bi urtietan. Eta, berak demostratu du ez, Antonio Alustizari irabaztea posible dela, ez dela ametxe bat, ez? Baizik eta ametxak bihurtzen direla, eta, polita da, Antoniok erakusten ari du maila altua dula, zakurrak ere, baina azkenan ez saiatu ezkero eta lan atxukun ezkero irabazten zaiola, ez? Bai, eta, espada irabazten ere, irabazten bada beti hobe, baina maila honian ibiliz gehoztik, beti maten dik gogoa itzine segitzeko, eta gero maila honian ibilit, behino ertze emaitze hona batzu lortzen batuk, ordena animoa hartzen du gehiago niken. Lehiaketa ofizialak, betikoa ez, Nafarrokoa, Euskal Herrikoa, nazioartekoa, baina gero badire beste lehiaketa batzuk,
polita direnak, ez, Amaiurren kasuan, ez, abuztuan ez egiten den hori, Amaiurko Artzaizeko txapelketa ere, maila oso altukoa, ez, hor Beneskonak horre elkartzen zaret ere, ez. Bai, Amaiurkoa du, maila hundiko konkursua du, gu baztangoak maila hundien edo txikien ibili guri gonbidetzen zikutek denei urtero, baina kanpotik hartzen duztenak, dena txapeldunek hartzen diztek eta Amaiurkoa errango nik berzi izen badaukela. Bai. Songi Jorge, ikusi dugu denboraldia martxan dagoela, zuek ere, prestaketa lanetan, eta espero dugu, garantzitsuna da zuek gozatzea, ez, azkenean badakigu afizio bat dela, eta gustura biltzen zarete, eta ilusioak eta goba jarraitzen duen bitartean, ez, horre egon gozaetan, ez. Bai, nik egizte gustetzen zitek, eta, saiatik hona gaitzin ere zerbait iten, eta posible badugu segitiko dute, gu ez pagara, beste batzu animetu, hartzeko bideoi. Songi Jorge, eskerrik asko, kontatzegatik pixka bat munduri nola dagoen, eta zuri ere, zorteriko berena, mila esker. Bale, mila esker zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi!